Basilea zeharkatzen duen Rin ibaiak erabilera ugari ditu. Salgaien garraio bidea da, baita aisialdirako lekua ere. Urbazterrean eraikitako pasalekuan aurkitu dugu Galder Zamarreño Getxotarra. Galder, ingenieria da eta IBM enpresarentzat egiten du lan. Aita izan berri da. Lako familia ederra. Meritxell oso gaztea da. Bai, 10 aste bakarrik. 10 aste bakarrik. Guretzako lehenengo alaba da, eta orduan apurtzuet dena berri da. Eta, bueno, apurtzuet shock apurtzuet izan zen, baina dena ondo joan da. Claren aita eta bere aita eta ama hemen egon ziren, orduan lagundu ezken asko. Eta baimen edo lizentziei dagokionez, nola bizi dozue, zuk eta bera? Klerrek egunak ditu, zuk dituzu egunak, baja egunak? Bai, nik izan do, eta pare 2 aste, eta gero... 2 aste bakarrik? Bai, aita izan da, 2 aste dekozuz, baina iaz... Normala, hemen heldu gara, siesta izorratu diogu, normala da. Eta Klerrek baditu egunak? Aukera dauka? Bai, orain bera badauka 3 hilabete, eta gero apurtzuak gehiago hartuko dago. Laguntz batzuk dagoz, eta eskatzen ari gara ia papeleak egiten, ia eskatzeko, ze berak ez da urte bat apurtzuak gehiago ez da lan egingo. Orduan ni bakarrik gonaz lan egiten. Normal, pasioan joatea. Ni ere, Meritxell banintz, pasioan jungo nintzateke, hemen jakinda ze pasatzen ari den, eta zehaztunak garen batzutan, Hospitaleko esperientzia, beraz, ondo? Oso ona. Heltzen da momentua aurra etxera eramateko, eta hor ja hasten zarete baimenekin, lizentziekin, baja hartu, ez hartu. Nola antolatzen da hori Suitzan? Badator pertsona bat, hasieran asko etortzen da, zuri laguntzeko hori, bai. Matrona edo bat. Emagina. Zu laguntzeko, ia nola egiten gauzak, zuretzean nola dekozu antolatuta, ia, hori... Etxe antolatuta nola daukazun ere laguntzen zituzte? Bai, jakiteko, ia aldaketak egiteko leku fijoa edo ona badeukozu, eta apurtzu behar laguntzen zaitu. Eta gero Klerei behi galdetzen ia zelan zagozu, ondo zagoz. Pertsona batzuk problemak izaten dabe hori jaio ondoren, orduan ikusteko ia ondo bat zagozen, laguntzarik gehiago behar badozu, eta bai oso ondo. Suitzan, 15 urte aurten egin dudaz. 15, eta apurka familia ahonditzen joan zarete? Bai, hasieran ni bakarrik, eta gero Claire ezagutu neban. Eta bai, orain dela 3 urte txakur bat hartu gendun. Gure lehenengo semea da. Bai. Deitzen dugu, gure lehenengo semea. Txakur semea? Bai. Nola dauka izena? Otiz. Otiz. Grezian badauz txakurazko hori kalean uzten da bezala. Bai. Jaio berriak uzten da bezala. Eta aurkitu gendun hemen badago NG bat Suitzan. Greziagaz lan egiten dauana, eta bilatzen dauz hemen familiak Suitzan. Bertako txakurrentzat. Txakurrentzat, eta orduan egiten duzu papelak egiten, eta gero etortzen dira abioiez, eta gero heltzen dira, eta gero zuretzera etortzen dira. Aizu zure familia osorik ezagutzeko txakurra bakarrik falta zait? Argazkiren bat, bideoren bat zerbait? Bai, noski. Bai, nondeko. Aber nolakoa da notiz? Bideo hau beste gunean egin gendun. Zertatzen zen Otiz, hau da Meritxelleren hori gauza bat, eta ikusten duzu hemen Otiz, egin dauela... Oso formala ematen du. Bai, hemen gertatzen dana da, bere hartu dauela, bere gauza bat. Zer ari zarete, bronka botatzen? Bai, bronka, hori da, eta hori norena da. Bera badaki ez dara berea. Zeran moldatzen dira? Nola moldatzen da horrarekin txakurra? Oso ondo. Oso ondo? Bai, horrelak protegitu egiten dau. Eta hasieran jartzen genduen apurtzuet mugak. Bai. Bera oso hurbil ez egoteko. Baina gutxira ibiltzen ari da, eta etortzen da, eta apurtzuet egiten da. Muzaindu, eta bai, orain oso ondo. Esan eta egin, txokolatea probatzera etorri gara, probatzera baino lehenengo erostera eta orain dastatuko dugu. Hemen daukat, txokolatea horrelako paketetxoetan,
jartzen dute, 75 euro kiloa, ez? Gutxi gora bera. Bai. Horrelako paketetxo batek balio dezake 20 euro inguru. Probatuko dugu oraintxe bertan, saldu dezakezu? Ia, ba. Esaten dute berezitasuna dela, azukre askorik ez daukala batetik eta gero bestalde batetik egundura edo testura nolabait. A ber, hartu erdia zuretzat? Iepa. Gozo. Oso gozoa dago. Baina oso suabea da. Hau karameloa deko, Karameloa deko, bai. Bueno, ezin dugu askoz gehiago izegin jan behar dugulako. Etorri behar zarete mengo txokolatea probatzen.